Zazpi, Sanferminetako bigarren eguna da eta gu ona etorri gara momentiko horiek bizitzera eta gozatzera. Nahi bauzue, zatuz gurekin eta guazen Sanferminera guetaz gozatzera. Unai, bermuta edaten, ja, ez? Bai, bermuta hartzen, gustora, jo que se. Eta zer moduz atzoko guna, nola joan zen? Atzoko guna, bikain. Lehenengo, hasiera, beti ongi, luzea, eta gogorra, baina, gaur berriz. Esnatu zarete ongi gogotxu? Bai, gogoekin. Kontratau pronostiko resakari gabe, Oso ondo? Baina, Mariano, joder. Eta zein da geroko plana, zer egin behar duzue? Ikustea pizkat, etortzen dena. Planik gabe. Orain bermuta hartzera, bazkaldu, pero lo que surja eta gero peñarekin, baina, sin plan. Bueno, lo que venga. Hori ere beste plan bat, edo beste modu bat bizitzeko Sanferminak. Bai. Eske hori egiten dugu askotan, igo peñara eta ja etortzen dena. Planik gabe, eta gero plan guztiak onak dira. Joaten dira gertzen eta lo que surja. Bueno, disfrutatu eguna, bikote, vale, eta Sanferminak. Mila esker berdin.
Kaixo, kaixo! Hemen zaudete launikako txikiak, ezta? Bai, A ber, erakutsi pankarta. Zuek egin duzue? bai, margotu genuen letrak eta dena. Parte hau, bestea haundiak. Vale. Eta zer egingo duzue gaur? Egingo duguna gaur izango da, pues, eraman pankarta. Pankarta eramazteatera. Vale, osea, hori da zuen gaurko lana, eraman pankarta. Eramango dugu pankarta alde zarretik eta joango gara pues gelditzen Hainbat tabernetan eta hainbat txokoetan. eta txaranga pues musika joko du eta eramango ditugu zena pankarta batera. Eta atzo ja atera zineten zuek zer egin zenuten. Bai. Osea, zuen lehenengo eguna da. Bai. Bueno, ba, disfrutatu, eta ongi pasa. Aio!
izena. Iraitz, Eta iratz, zer daukazu eskuetan? tromboia, Tromboia jotzen duzu. bai, Eta egun zara txarabenga jotzen. bai, Zaila egiten zaizu jotzea hainbeste jenderekin? ez, Osea, hau ja da zure egunerokotasuna. bai, Zuk ikasten dituzu etxean abestiak eta hona etortzen zara. bai, Jotzen duzu lehen biziko aldia da hemen San Ferminetan. ez, Bale. Eta, rato asko egongo zarete? zer, Rato asko egongo zarete? bai, Bai, bueno, disfrutatu arratsaldea. mi esker. Aio. A ber, zer ari zarete egiten? Hemen trapitxeotan zaudete? Hemen saltzen peinak, fotolikoak, Eta zer da hori? peinak fotolikoak, Bale, osea, peña bakoitzaren argazkia edo pankartaren irudia, Bai. erakutsi aldi dituzen. Eta zuek zarete jaranakoak, ez da? bai. Hemen dago jaranakoa, La Única, Alegría de Iruña, Mutiko Alaia, Bale, osea, daude Oberena, guztiak. guztiak, amazazpiak. Eta hemen topatzen duzuen jendeari saltzen diozue? Bai, edo paritu. Edo oparitu ere, bale? Eta zer egingo duzue gero? Juan Peñarekin eta ongi pasa. Eta zein esango zenuke dela San Ferminetako momenturik favoritoena? Txupinazoa. Atzo ja bizi zenuten, eza? Bai. Eta nondik ikusi zenuten? Ni joan nintzen, telebistatik. Telebistatik, oso ondo, eta zu? Ni también. Eta gaur egin duzu amaiketako? Bai. Ja, kompletiko. Baina, atera joango zarete hurrengo gunetara ere kaletatik, eta bar? Bai. Bueno, disfrutatu San Ferminak, eta bueno, segi zuen salmentetan. Aio! Hemen jarana ondoan agurtzen dugu saio hau, hainbat momentiko bizi ditugu eta hainbat momentiko biziko ditugu, ze San Ferminak hasi berri egin dira. Beraz, hurrengo saioetan ikusiko dugu elkar, disfrutatu zuek ere San Ferminak eta ongi izan. Aio! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak,
guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansoaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.